Gaurkoan txalakari. Maite Eskarmendi naiz eta kazetaria naiz. Euskal Telebistan hasi nitzanen lanen, erderaz hasi nitzan, ETB bin hasi nitzan lanean, esta es mi gente saioan. Nahiago dut euskeraz lan egin, batez ere uste detelako, ba, bueno, euskera ere bultzatu behar degula, eta azkenean euskeraz baldin badegu erabiltzen galdu egiten dala. Nik nere buruari erronka bezala jarri diot euskeraz lan egiteari, eta azken urteetan euskeraz lan egin dut batez ere, eta bueno, naiz eta agian erderaz hasiera baten ba, errestasun handiago izan, eta hori aitortzen dut, ba, bueno, urteen poderioz euskeraz lan egiteari askoz ez gustu handiagoa hartu diot, eta baita ere erronka bat bezala hartzen dut. Gainera uste dut polita dela baita ere euskeraz lan egitea, eta euskaldun mota asko daudela, eta hori adieraztea. Aita jostuna izan da, bueno, moda edo arropa, ba, txikitatik ba, etxean ikusi dut, ez? Eta grina hori edo zaletasun hori, ba, ikusten neraben itzanean hasi nitzala. Zelen txikitan ni oso mutilan itzan, mutilez jazten itzan, anaian arropa jasotzen nun, aitak egiten zidan arropa, eta betire modarekiko oso interpretazio pertsonala izan den. Nik uste dut gainera horrela behar duela izan, joera jarraitzearena, bueno, azkenean, bueno, ba, danak jarraitzen dituzte, ez? Niretzako jaztea espresio modu bat da, eta asko pertsonalizatu, pertsonalizatu nahi izan dut, ez da nahi izatea, baizik, eta horrela ateratzen dut, atera zait, betirenik modatik hartzen dut, edo joeratik hartzen dut, bueno, ba, gustokoa dudana, edo pentsatzen dudana ondo datorki dela. Baina saiatzen nahi zaizan beste jarraitzen, eta beteren ere ikutxu pertsonala jartzen. Itxuroson esperientzia, alde batetik hori oso aberasgarria izan da, eta bestetik gogorra baita ere. Orain arte Euskal Telebistan horrelako saiorik ez da egin, orduan ba, azken finean esperimentu bat zan, denontzat gainera, ez bakarrik niretzat. Orduan esan dezaket nik ateratzen deten irakurketa oso positiboa dela, gainera uste dut beharrezkoa zala baita ere, itxurak gero eta garrantzia handiagoa du bai munduan eta lan munduan, harreman munduan, eta baita nik uste dut norberarekiko gustora egoteko. Badago jendea behar hori sentitzen duena, eta ez dakin ba, zerri heldu, beste batzuri bosta axola zaie, eta bueno, itxuroso nik uste dut azkenean zerbitzu bat eskaini duela, eta baita ere ba, entretenimendua dela, oso gustokoa dugu denak ikustea el antes y el después esaten dan hori, eta itxurosorekin hori lortu dugu batez ere hemengo jendearekin, nahiko zaila dela, ze azken finean nahiko itxiak izaten gera, itxuraren kontuekin aurre iritzi asko ere izaten ditugu, batez ere gure herrialde honetan, beraz nik uste dut itxurosok bide bat ireki duela, eta niri pertsonalki aukera eman didala, ba, bueno, maite ditudan bi munduak uztartzeko. Jo, ba, galdera zaila, ze ez dezu sinistuko, zer jende askok ezagutzen hau beti ba, jaietan nabilelako, ez? Erretransmisioak egiten, eta horrelakoak, ez naiz oso festazalea, ez naiz kontzertu askotara juten, baina ze amaiz oso gustokoa dut, belako ere oso gustokoa dut, gatibure bai, hauek aipatzen ditut beraien kontzertuetan egon naizelako, eh? Bestela ez nituzke aipatuko. Baina, bueno, edozein oso irikia naiz musikari eta kulturari dagokionez, eta bueno, aukera dudanean ba, june egiten naiz, trikitixa ere oso gustokoa dut. Lehen esain bestez, etxean aita trikitilaria dut, eta nahiak ere panderoa jotzeu, eta bueno, gaztetan ere etxea inpernua zan, ez? Nik uste etxetik alde egin nuenian, ba, bueno, trikitixarekin bakeak egin dituela, eta bueno, baita ere entzun dezake trikitixa. Ba, nort zaren ez dakidanez, ba, nik uzet denontzat gustoko izango den erantzun baten bila abiatuko naiz. Kanta iguzu kanta polit bat. Si tienes un hondo pena, piensa en mí.
Si tienes ganas de llorar, piensa en mí. Ya sé que veneras mi imagen divina, mi párvula boca que siendo tan niña te enseño a besar. Piensa en mí cuando sufras, cuando llores también, piensa en mí. Bakizu, enigan pentsatu. Nire bizitzaren motorretako bat esango nuke dela nire ametsak betetzea. Saiatzen ari naiz, batzuk betetzea lortu ditut, beste batzuk hor bidean nago. Jakin nahiko nuke zein da bete nahi dezun zure hurrengo ametsa.